irakurriko duen gurengo poema. Tradizioa deitzen da, baina dea, parentesi artean doka, beraz, tradizioa edo traizioa. Argia nintzela zioten, okertza den, poeta egin bai nintzen, ergela, ai, oi, ai. Artatziak hartu nituen, ispiluan zaten, ebaki egin bai nintzen onela, ai, oi, ai. Onela bai nintzen egin ebaki, zelten ispiluan, nituen hartu artatziak, ai, oi, ai, ergela behin nintzen egin poeta, zer den oker, zioten nintzela argia, ai, oi, ai.